Kaixo guztioi, ni Nekane naiz haurreskuntzako irakaslea eta sortu dudan proposamen didaktikoa aurkeztuko dizuet. Proposamen hau 1000 kolore izenekoa 5 urteko gerarako izango litzateke. Proposamen honekin ikasleen arteko harremanak sendotzea eta haien arteko errespetua eta enpatia sustatzea lortu nahi dira. Proiektu hau batez ere hezkidetzan eta adimen emozionalan oinarrituta dago. 5 asteetan gutxi gorabehera egiteko izango da eta haurreskuntzako 2 esperientzia eremuak landuko dira. Alde batetik nortasunaren eraikuntzaren eta ingurune fisiko eta sozialaren eremua, eta bestetik nortasunaren eraikuntzaren eta komunikazioa eta adierazpenaren eremua. Landuko diren konpetentziak zeharkakoak eta espezifikoak izango dira. Zeharkakoetan elkarbizitzarako konpetentzia eta norbera izaten ikasteko konpetentzia izango ditugu, eta espezifikoetan konpetentzia sozial eta zibikoa eta konpetentzia motorra. Proposamenaren helburu orokorrak haurreskuntzako dekretuan oinarrituta daude, eta helburu zehatzak ikusten dituzuenak izango lirateke. Esaterako, emozioak identifikatzea, pertsona arteko harremanak sendotzea, genero estereotipoak baztertzea edo hezkidetza sustatzea. Erabiliko den metodologia aktiboa eta globala izango da, umearen garapen integrala sustatuko duena, eta segurtasun afektiboa eta aniztasunaren zaintza kontuan hartzen duena. Segurtasun afektiboari dagokionez, haurrek harreman afektibo egonkor eta kalitatezkoak izatea lortu nahi da, babesten dituzten pertsonekin eta ikertzeko eta jolasteko beharrizanak asetzen dizkieten pertsonekin. Aniztasunari dagokionez, modu inklusiboan, desberdintasun edo diferentzia individual, kultural eta sozialak ezagutu, errespetatu, onartu eta balioetsi nahi dira. Gelan lan egiteko txokoak erabiliko dira. Hasieran gaia edo jarduera aurkezteko talde handia erabiliko da, eta gero egin beharreko lanak edo ekintzak talde txikietan, txokoetan alegia. Honela lan egiten, ikasle bakoitzari bere ikasteko erritmoa eramateko aukera emango dio, baita besteen laguntza jasotzeko ere, enpatia eta talde lana sustatuz. Aurrera eramango diren ekintzak 6 proiektu txikiren moduan aurkeztuko dira. Ekintza hauetan adibidez, emozioak landuko dira, gorputza, patio hezkidetzailea lortzeko urratsak eta genero estereotipoak baztertzeko jarduerak ere praktikan jarriko dira. Ebaluazioari dagokionez, alde batetik ikasleena daukagu. Kontuan izango dira ume bakoitzaren aurrezagutzak eta proiektua aurrera egin ahala eta bukatzerakoan ere ebaluazioa egingo da. Ebaluazioa globala eta jarraia izango da ikaslearen arlo ezberdinak kontuan hartuz. Parte hartze maila, gogo betetze maila, taldearekiko giroa, komunikazioa eta entzutea eta helburuen betetze maila. Ebaluazioa hau egiteko tresna batzuk izango ditugu. Prozesu guztian behaketa egingo da. Behaketa hori erregistro batean apuntatuko da eta behar izatekotan hobekuntza neurriak planteatuko dira. Bukatzeko irakasleen ebaluazioa izango dugu. Erregistro bat eramango da non izandako zailtasunak, elementu positiboak, aldatzeko edo moldatzeko atalak, hartu beharreko neurriak kontuan izango dira. Beno, hau izan da nire proposamenaren azalpen txiki bat, eskerrik asko zuen arretarengatik eta ondo izan. Mila esker.